Azteko, non ze lokalatan hasi zineten? Hasi ginen Eleizako lokaletan. Eleiziak babesan diemon zuen momentu horretan, ez zegoen posibilidaderik. Horregatik, hazikera baten deituten zen Eskuela Parrokial Larramendi. Zergatik, ze ikastola moduen ezin izen genduen legalizatu. Eta gogoratzen dut, sartu ginenean, hazikeran, Josuk eta Felipek ezarostien. Bueno, zuok jakin behar dozue, ona sartzen bazarie, arrisku handiaga sartzen zariela, titulazio arazoak edo egon litik ezera. Eta, bueno, ezken duen ikusi hain arriskutsue guk. Ze momentu aretan gainera lana egon zen edozin lekuten, baina guk izan genuen, bueno, ilusioagaz eta euskararen alde beti egoten ginen, sartu ginenok, eta nik uste dut indar horrek bere lagundu inozkuela, asko.